divertitzeko musika egiten dugu, ludikoa, pretensio handirik gabekoa. Rock and roll garajero. 4 treintañeros de Andoain, Iruña, Oñati y Donostia. Son Gora Gora Kids. Kids horrek egiten du jokoa baita, gu ez gara 15 urteko helduagoak gara, eta heldutasun honetan izan dugu taldekide asko behintzat, nortik hiruk, gure taldeko lehendabiziko taldea, ez? Peter Pan sindromea baino gehiago Michael Jackson sindromea daukagu. Oso eternamente joven ez gara. Gure bigarren adolescentzia bizitzen. That's for sure. Este cuarteto comenzó a ensayar en 2008. Este año se han atrevido con su primer disco, Wow Miau de volumen 1, con disco doloroso, música garaje, con 8 canciones rápidas y contundentes. Roka garajea, hirurogeitako garajera pixka bat begiratzen dugu, eta gero, gure jotzeko modua nahiko punk zalea bada baita ere. Nahi dugu pixka bat hori zuzena eta freskotasun puntu hori izatea, ez? Canciones acompañadas de letras que sin mucha trascendencia cuentan las motivaciones de sus componentes. Letras cantadas en euskera, castellano, inglés y francés. Gurea da pajarik gabeko musika. Osea, kantuak 2 minutu behar baditu, 2 minutu ditu, eta ez ditugu luzatzen, edo ez ditugu halako gauza rarrak egiten kantuak luzatzearen, ez? Kantuak zuzenak dira, zuzenak joten dira, eta baita bestearen segidan, ez? Zentzu horretan espiritu hori, gustatzen zaigu. Ez dizkigu ere buelta asko ematen, ez? Eta bapatean norbaitek ekartzen du kantu bat, eta azten da Mademoiselle de la Nuit desaten, eta zaten dugu, puta madre, Mademoiselle de la Nuit. Eta hortik tiraka, ateratzen dugu letra bat frantsesez. Ez que gu berez intelektuala gara, oso intelektuala gara. Eta hori nabaritu behar da. Egia esan, emakumea hizkuntza ezberdinetan esateko ahalmena dugunez, horregatik gidatzen dira beste hizkuntzetan kantuak, ez? Emakumeak presentzian dukateliko gure eretetan. Eta gure bizitzan. Wow Miau de volumen 1 es un disco autoeditado y grabado en los estudios Artículos de Andoain. En su primer trabajo la banda ha querido plasmar en su esencia en directo. That's for sure. Oso sencillo jona izan dugu, eta oso zuzeneko espiritu hori mantendu, eta grabaketa ere ez da grabaketa luzea izan, eta oso fresko izan da, eta bestetik ere ez dakikulako beto jotzen. Zerbait divertigarria egin nahi izan dugu beti, eta ez dugu jendea aspertu nahi. Egiten duguna oso zuzenikoa da, gertukoa, eta hori da bilatzen duguna da, ez? Kantuak horregatik dira motzak baina biziak, eta kontzertuak ere horrela dira, ez? Gure kontzertuetan inor ez da inoiz aspertuko. Oso laburak izan direlako eta zuzenak, ez? Eta oso nakarelako. Puto moa. That's for sure. That's for sure.